Historia eta monumentaltasuna Oñatin. Fikzioak, eluke Oñatiko benetako historia gaindituko. Herrian, historia alde guztietan arnasten da. Bere ondaren natural eta arkitektoniko interesgarrian ikus eta sentitu dezakegu. Oñati, Euskal Herrian izan diren jaurerri bakarrenetarikoa izan zen. Gaur egun, Gipuzkoako udalerri handiena da. Gizakiaren adin guztiak agerian daude. Aurre historiatik gaur egun arte. Erdi Aroan, bandokideen eta sendien arteko borrokak izan ziren nagusi. Horren lekukoak oraindik bistaratu ditzakegu. Herri unibertsitarioa da Euskal Herrian beste inon baino lehen, eta gainera, Europako erakunde unibertsitario handien parekide. Bere sustatzaileak, Rodrigo Mercado de Zuazolak, umiltasun gordinetik, erlijio kargu altuenetara igo zuen. Jakinduriaren aitzindaria izan zen, eta Carlos Lehena enperadorearen laguntza izan zuen. 8 urte bakarrik behar izan zituzten eraikitzeko. Herriko boterea lortzeko borroka hark eta unibertsitatearen presentziak Oñatin eraikin simbolikoen sorrera bultzatu zuen. Horiek guztiek Oñati herriari izaera berezia eman zioten eta herri monumentala izatera eraman zuten. Herritarrek ez zuten gutxiago izan nahi, eta San Miguel eliza eraiki zuten, naiz eta horretarako 300 urte behar izan zuten. Katedral baten neurria, erreka gaineko klaustro bakarrenetarikoa eta jauntxoen kripta aurki ditzakegu. Udaletxeak historia propioa du, herriak boterea eskuratzearen isla baita. Bestetik, jaurerriak konderri izatera pasatu zen, eta azkenik, 1855ean, Gipuzkoako lurralde historikoan integratu zen. Horrek, zalantzagabe, Oñati herriaren berezitasuna adierazten du. Hemeretzigarren mendean ere gertaera tragikoak eta garrantzitsuak suertatu ziren. Gerra Karlistaz ari gara. Oñati borrokaldi horien eszenatoki nagusienetakoa izan zen. Izatez, Carlos Zazpigarrena matxinatuak bertan izan zuen estatu nagusia eta beste hainbat erakunde. Azkenean, Oñatiko Lazarraga jauregian hitzartu zituzten bake akordioak karlistek eta liberalek. Eta bere auzoak daude. Oñatiko nortasunaren sortzaileak hein handi batean. 16 dira Oñati ehuntzen duten auzoak. Horien artean daude Arantzazu, bere santutegi magnetikoarekin, eta Araotz, bere baserriekin, eta kondairazko pertsonaiekin, eta beste hainbat harribitxi arkitektonikorekin. Gertuko historia garaikidean, azpimarratzekoa da Alemania radituek egindako ur kanalizazioa eta ondoren argindarra ekoizteko ingeniaritza obra. 20. mende hasieran eginda, gaur egun ere herrian kontsumitzen den elektrizitate iturria jarraitzen du izaten. Okerragoa izan zen Espainiako Gerra Zibila. Liskarrak balantze tragikoa ekarri zuen, ondorengo diktadura frankistaren errepresioarekin areagotu egin zena. Oñatik, ikus dezakegunez,
Historia mamitsua du. Honena da historia hori agerian dugula bere lurraldean. Oñati, dabilen herria.